zulo horrek, Eibar ondori lasai ekiteko begiratzeko ez. Protagonista bereziki Soropilak sufritu egiten du horregatik. Hainbat tokitan baloia behetik erne eta gola eskuinetik iritsi da. Han Elespuruk egin du erdiraketa Eibar osoa. Lehenengo zentro horretan Naikari oso argi ibili da, oso bakarrik zegoen, Inongo kalariena eta zoragarria Elespuruketari ere sortu behartzaizkio horrelako golaukerak ez, eta Atletikek gutxitan izan du, partido askotan oso gutxi izan ditu, eta izan dituen hoietan, bereziki Azkona, Naikari. Engabeko protagonismoa izaten ari da eskuine galean orain, gitu du. Eta baloia jaitxian Camposek, iritsiko alda Andrea Sierra, bai, eskuine atzelariak baloia harrapatu. Area barruan sartu da Atletikeko jokalari ohia, eta jaurtiketa ezkerrez arriskutsua izan da oso. Eta gola gertu izan du eskuine atzelariak. Horrelako aukerak baliatuz jokoari era buelta eman diezaioken eta Nerian Ebadok are hartzera, Clara Pinedok jaurtiketa ona du, eta hortxe baloia gutxigatik kanpora, ondo pensatu eta landutako jokaldia izan da. Bai, Eibarrek zeuzkan eta aria txikian gehienak eta ez dute ikusi. Pinedo bakarrik zego reparatu behartzaio, zenbat talde dauden, 3 talde horietatik kanpo daudenak, nor baina nor, kasu honetan Bartzelona oso argi dago, oso goian dagoela, eta gero bigarren talde horiek ez da gode bat ere fin eta ez da. Baloian loratu eta akatera du, buruz. Eibarren helburu nagusia, bi talde. Errematea eta hortxe aukera izan du Eibarrek. Burukada Noko Matlu. Erdiko atzelari veteranoak. Horretan onak dira Eibarko erdiko atzelariak. Clara Pinedo eta horretan ere aparta jaurtiketak egiten Clara Pinedo. Oso bolita, Bigel. Lehenengo zatian ikusi dugu askoz gehiago izan da. Nahirea txuri urdinak eta partidan zehar aipatu duguna, Garazi Muruaren kasuan deialdian da, baina oraingoz ez da atera Erne, erasoan Atletik, bigarrenaren bila eta iritsi da. Jone Amezagak egin du, derbi Amezala, beste derbian Realaren aurka, eta eta teknika handikoa ez, jakin izan du atezainan ontzegoen eta ondo gurutzatzen, eta okerrez banago, kopan ere bide luzea egiteko lortu egin behar dute aurrera kajutea. Horixe izango da, datorren astekoa.